La que va con el top verde acaba de empezar a moverse hacia la zona de abajo. Acaba de soltar el oval el entrenador, lo coge la de azul, se lo pasa a la de negro y la acaban de placar, va al suelo. Ella lo suelta, se lo da al entrenador y los perdemos de vista. Están haciendo una melee, la suelta para un lado, suelta, busca el pase para atrás y se le cae el oval. Y se queda la jugadora sobre el barro, vuelve, intenta pasar por el centro y la acaban de placar. Vale, las jugadoras están haciendo... Vale, van a sacar una touch.
pero la perdemos de vista. Ahora están tirando un rack, lo están tirando para adelante, abre el oval de un lado para el otro, se cuela de por medio y lo deja en el suelo. Vuelve, la coge la del top verde que se la escapó para adelante. Vale, forma la melee y ahí lo saca. A ver, coge el oval, la defensora se lo da al entrenador y el entrenador patea. Ahora lo recibe ella, la atacante, que se va colando, le da el pase a su compañera. Acaba de cruzar la línea la jugadora azul.
Vale, pero cuando nos mantengan a un equipo de los dos, de constante. Que coja la jugadora de azul. Que coja ahora el oval, lo coge, se mete y lo suelta. A ver, la jugadora de azul camina para atrás. 1, 2, 3, 4 y se ha frenado ella. A las jugadoras, a la de blanco se le escapa y no lo coge la. Es que no sé ya si es lo habitual que hagan esto, el estar moviendo la cámara por un lado para el otro, igual la han movido 100 veces en lo que va de calentamiento. Uno, dos, tres, 4, 5, 6, 7, 8, 9, pasa la raya, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Acaba de saltar la vallita esa que separa la pista.
Arratsaldeon Rubizaleok, arratsaldeon playa hunditik, arratsaldeon Irundik. Gaur Hego Euskal Herriako azken ekialdeko puntetariko batean gara. Pirinioen tatik oso hurbil Hego Euskal Herriko Irun herrian gara. Euskal Liga daukagu, emakumezkoen Euskal Liga 10. jardunaldia jokatuko da. Eta gaur Gipuzkoaren arteko derbia daukagu. Irun eta Donostia eta Irun, biok Txingudi Rugby Klub eta Orbinox Gipuzkoa sortzen taldeen arteko derbia. Arratsaldeko 4etan jokatzekoa da partidua, ligako 10. jardunaldia du gaurkoan, eta bi taldeak ligan egoera oso ezberdinean daude. Orbinox 3. da, 25 punturekin, Gaztediko rugby taldea, Gasteiztarren rugby taldea da lidero 36ekin, Geurea taldea 30, Orbinox dago 25ekin, eta Txingudi irundarrak azkenak dira sailkapenean, ez dute punturik batu. Momentun arte, azkenak dira, baina gaur egoera aldatu nahiko dute. Lehen itzulian, Puillon jokatutako partiduan, hau azaroak 6an jokatu zen, eta Orbinoxek errez eraman zuen Gipuzkoaren arteko derbia. 70 eta 7 irabaz zuen, alde handia aterazion talde Donostiarrak talde irundarrari, eta horrek ematen digu Orbinoxen aldeko apostuak egon daitezkela, favoritismoa egon daitekeela gaurkoan Gipuzkoa Orbinox sortzen taldearen alde. Gaurko egunean 10. jardunaldia jokatuko da. Eta osorik ikusten daukazue. Hiruretan hasiko da, hiruretan hasia da, Upnan Iruñean Launika eta Gaztedi liderraren arteko partidua, 3:00 Loratzen eta Durangoren artekoa hasi da. Paduran Getxon, eta 4etan, hau gurea ETV honen jarraitu aldezazuen partidua, playa hondin jokatuko dute Txingudi eta Orbinoxek, eta 5:00 ere ETV honen plataforma honetan Uni Bilbao eta Geurearen arteko derbia jarraitu dezakezue. Rekaldetik, Fangotik, Bilbotik atxeden hartuko duena aste honetan Errani izango da. Partidua hasteko segundu batzuk, arratsalde oso haizetsua Irunaldean, zelaia hori ikusten duzue, lokatzez bete-betea, eta taldeak da zelaira, lehenik eta behin. Kanpoko taldea, Donostiarra, Orbinox Gipuzkoa sortzen taldea, jokalariak hor, La Rosa Fuksia kolore horrekin ikus ditzazkezue, eta orain irtengo dira etxekoak, biok Txingudi taldeko jokalariak, gaurkoan etxean, zaleen aurrean lehenengo garaipena ospatu nahiko dutenak partidua. Astear dago, atzerapen txiki batekin hasiko da, baina hori ikusten ditugu jokalariak, Donostiarrak zeko dute erasoa, eskuinaldean, ezkerraldean etxeko taldea, biok Txingudi Rugby Klubak, eta lehen aipatu bezala, lehen itzuliko partiduan, emaitza aski zabala izan zen, 70 eta 7 erreztasun handi zeraman zuen derbia Orbinox, eta horre etxeko taldea da, zela iratzen Txingudi, taldea, kolore beltza da nagusi irundarren kamisetan, eta partida hasteko prest epaile jaunak adierazten duen momentuan, guken erlojua 0-kakoan daukagu, eta jardunaldi honetan etxeko taldeak kanpaikada ematea daukan, edo logika bera gainentzen den hemen playa hondin partidua hastear da. Hortaz, jokalariak prest ateratzeko,
lehenengo ostikoa emateko Obalari. Hor ikusten ditugu Orbinox Gipuzkoa sortzeneko jokalariak. Eta adi leia astera doa eta azteko prest gauden denak. Palaia hundin, arratsalde hotza eta izetsua Irunaldean. Eta orain txertan aziar koluke partida. Ostikoa ora eta zira Euskal Derbia, zira Gipuzkoaren arteko leia. Eta lehenengo bala Orbinox Gipuzkoa sortzenena da. Obala atzera, alde batetik bestera mugitu nahian. Adi egaletik abiadura bizian irten da Donostiako taldea. Lehenengo minutuetatik erritmoa eta martxa hartu nahian, badakite geure taldeari jarraitu nahiko baliete gaurko garaipena ezinbestekoa dela. Adi Obala altzetik oso hurbil, baina abantaila eman du epaile jaunak. Eta usko dugu partikuko lehenengo melea erdikaldean, zelaiaren erdialdean, gogoan hartu ETV honen noski gure kirolik onena ikustea daukazuela. Eta gaurkoan Euskal Emakumezkoen Errugbi Ligako 10. jardunaldiko leia Irunen Playa Hondin mola Txingudiren aldekoa da. Eta Obala jokoan, baina Orbinoxek eraman du. Obala adi jokoan talde donostiarra, egal batetik plakatu du bestela bakarrik geratzen zen Entxegumarraren hurbileko 22an. Eta hor donostiarrak berriro zabaleratu nahi dute Obala. Baina ies egin die momentu honetan arazoekin Obala kontrolatzeko. Erasoan Donostiako taldea, defentsan irundarrak, defentsan bidasoaldearrak. Lehenengo Entxeguaren bila. Talde Donostiarra, erasoan nahiko sendo. Aurreraka, pixkanaka. Aurrera! Baina nahi nies egin die Obala. Txingudiarrak defentsa lanean, ondo momentuz, Irungo taldea, Txingudialdeko taldea. Ondo partida hasiera honetan. Alde batera eta bestera Donostiarrak. Eta orain jokoak geldiarazi du epaile jaunak. Melea egongo da. Eta melea Irungo taldeak jarriko du jokoan. Oraintxe Obala meletik atera du Leire Muñozek. Eta aban adierazi du epaile jaunak. Kontuz lehenengo minutuetan da Donostiarrak erasoan sendoago daudela, baina defentsa ona eginez
momentu zemaitza utz eta utz. Partidua hasi berri. Euskal derbia jokoan, Gipuzkoarren arteko derbia jokoan. Alde batetik Biok Txingudi Rugby Kluba. Eta bestetik Orbinox Gipuzkoa sortzen melea. Leire Muñozek, atera du batzetik. Ja ba, Raka indar gehiago, Donostiarrak. Ba, indarra baliatu nahi du. Kanpoko taldea gaurkoan. Lehenengo zatiko. Ja, 5. minutuan gaude. Partidua hasi berri playa hondin. Oro bala berri melean. Eta korrika jarri nahi da Leire Muñoz. Baina ez dio, ies egin. Orbinox Gipuzkoako jokolariari. Orain atzetik. Indarrandiarekin talde. Irundarra lehenengo eraso fasea nahi du. Baina plakaketetan oso ondo talde Donostiarra. Obala gora. Eta obala berriro. Talde Donostiarra nentzat. Ostiko eta aurrera. Adi plakak eta ia. Hori dijoa eta hori izan daiteke. Adi arratsaldeko lehenengo entxegua. Berarentzat arratsaldeko lehenengo entxegua. Orbinox entzat. Momentuz utz eta 5 oso ondoa ekin dio Orbinox erasoan eta hor arazoak medio utz eta 5 lehenengo entxegua egin du talde Donostiarra eta transformaketa ere bai utz eta 5 eta transformaketa sari gisa utz eta 7 oso ondo ekin dio talde Donostiarrak Euskal derbiari Gipuzkoarren arteko derbiari eta momentuz utz eta 7 Irundarrak, jada, obala, jokoan jartzeko prest. Eta momentuz favorito den taldea aurretik. Playa hundiko zelai honetan. Orostikoa. Donostiarren aldekoa da. Badakite favorito nagusi direla derbia etxera eramateko. Eta momentuz oso nagusi dira playa hondin. Partidako lehenengo tuxa jokoan jarriko du kanpoko taldeak. Orbinox Gipuzkoa sortzen alair zaigu ez barkatu tuxa Biok Txingudi Rugby Klubaren da hortze irungo zerura tuxa eta ikutu du eta eraman du Orbinox Gipuzkoa sortzenek eta eraman, eta orain alde bat diku estera, bigarren etxeguaren bila talde Gipuzkoarra lerroak haustuz, lerroak hautsiz, pasen ekean bi eraginez, orain indarra indiarekin, plakatua,
Donostiarren jokalaria. Bigarren entxeguaren bila doaz. 10. minutua baino lehenago utzi nahi dituzte lanak ondo eginak talde Gipuzkoarreko. Talde Donostiarrekoak barkatu, hemen biak Gipuzkoarrak baitira eta bigarren etxegoa hemen gertatuko da. Eta gainera Zutoinen azpian utziko du bala. Utz eta Mabi alde handia momentuz. Bai jokoan eta bai emaitzan Txingudik utz, Orbinox Gipuzkoak 12. Eta ez gara 10. minutura llegatu. Alde handia momentuz. Egin nahi du talde Donostiarra. Ea ba. Ostikoa orain, eta bai, Zutoinen gainetik pasada ostikoa. Utz eta 14, emaitza oso nabarmena da, emaitza nabarmenegia. Lehen 10 minutuetan aldea oso handia da momentu honetan biok Txingudi Rugby Kluba eta Orbinox Gipuzkoa sortzen taldearen artean. Utz eta 14. Momentuz aldea oso handia Donostiarren alde. Eta emaitza kasu honetan, jaun Andreok, gezur gutxi emaitzean. Gezur oso gutxi. Eta berriro obala Donostiarna da. Sakea egin du Irungo taldea, baina berriro obala kanpotarna da. Beste fase bat erasoan. Ostikoa gora. Eta obalaren jabe Irungo taldeak. Baina beraien entxegu marratik hurbilegi nahi baino hurbilago. Momentuz biok Txingudik utz, Gipuzkoa Orbinox sortzen 14. Eta hor boslerrotan jokatuko du talde Donostiarra, 5 metrotan. Momentuz lehen zatian jaunda jabe dira Orbinox eko jokalariak utz eta 14. Baina 12 minutu eskazetan bien txegu eta melea 5 metroko marratik aterako du kanpoko taldea, hor jokoan. Aurrera eta aurrera eta aurrera eta aurrera, pixanaka. 3. entxegutik hurbilegi. Eta bost metrotan jokatzera agindu du epaile jaunak. Momentuz aipatzen ari garen bezala oso nagusi talde Donostiarra, Plaiondin. Nolako jarraipena duen Gipuzkoarren arteko derbia. Baina momentuz nagusitasuna urdin eta fuksia da. Donostiko taldea oso nagusi, etxetik kanpo. Adi, 3. entxegutik oso hurbil, jokatu alde batera. Zabaldu, erori zaie obala bainez eskutik, hortaz entxegu marratik hurbilegi. 3. etor daiteke eta etorri da. 3. entxegua, 14. minutua. Jaun Andreok partidua hasieratik
kolore ditu, bakarrik urdina eta fuksia, eta 14 minutu eskazetan hirugarren txegua egin du. Orbinox Gipuzkoak momentuz biok txingudik utz, Orbinoxek 19 eta transformaketa jokaldia. Etor daiteke. Eta utz eta 21ekoa izan. Eta minutu hain gutxitan hainbesteko aldea. Oso gatza izango lirateke. Eta bai. Utz eta 21. Utz eta 21. Adi aldeak oso handiak direla. Eta momentuz talde Donostiarra jaun da jabe. Txingudik utz, Orbinoxek 19 aldea oso nabarmena da, Euskal Errubi Ligan barkatu, ez da transformaketarik egon. Hortaz, bir pasatuko dugu pizar eta askar. Biok txingudik utz, Orbinox Gipuzkoa sortzen 19 eta berriro Opala Donostiarrena da. Momentuz emaitza oso nabarmena. Playa hondin utz eta 19 hor, Opala alde batetik bestera. Laugarren etxeguaren bila harrapatu diote 22ko. Marraz urbiago. Adi berriro laugarren etxeguaren bila partidua. Oso bideratuta dauka kanpoko taldea gaur playa hondin. Ies egin dio. Eta Obala irundarna da, abanekoa izan da jokaldia. Ies egin dio, eta orain arazoak aldendu nahiko ditu talde irundarrak. Momentuz aipatu egun bezala playa hondin. Partidak emozio gutxi entxegu asko bai, baina kolore berberekoak. Donostiarren aldekoa partidua. Ez da, lehenengo zatia bere erdialdera jatu berez. Oso atzetik jokatzen, Talde irundarra, ostikoa eta gora. Eta, ies egin dio. Jokalari Donostiarrari, baina hauek. Hauren txegu sorta handia lortu nahi dute. Irunen, momentuz, Jaun Andreok, 18 minutu eskasetan, arroazte kontuan Donostiarrak gogoan hartu liga honetan, bigarren itzulian gaudela sartuak jada. Eta aurkoan talde biek badakite jada ligak bere azkeneko fasean sartua dituela bai batak bai besteak. Datorren astean kasu txingudik geurearen aurka jokatuko du etxean. Eta Orbinox Gipuzkoa sortzen Universitario Bilbao Rugby taldea hartuko du. Hurrengo astean gogoan hartu pasaden asteko jardunaldirik ez zen egon. Eta hau otsaileko lehenengo jardunaldia dela.
Baina urtarrilaren 25ean jokatu dela azken partidua bai batak. Kasu honetan Gipuzkoa sortzenekoak eta besteak atzeen hartu, biok txingudik atzeen hartu zuela. Baina Rubinoz Gipuzkoak 51 eta 5 irabaziola Durango Hermar Motor taldeari. Orbinox Gipuzkoaren dinamika. Momentuz positiboa da, Azarotik ez dute partidu bat galtzen, Azaroan liderranen etxean galdu baizuten Gazteiren etxean 22 eta 5. Eta Entxegutiko Zorbil, ea ba! Jokaldia eta nagusitasun handiz. Jokaldia eta Entxegua arratsaldeko 4. Entxegua jaunda jabea. Donostiako taldea lehenengo zati honetan. Momentuz, zoritxarrez, emozio oso gutxi. Gipuzkoarren arteko lehia honetan. Bigarren zatian gozamen nabarmenagoa daukagun. Eta ostikoa ikusi. Baina momentuz Maitza utz eta 24. Utz eta 24. Momentuz aldeak oso nabarmenak dira. Talde Donostiarrarentzat. Eta partidua oso alderatuta daukate jokalari donostiarrek. Gogoan hartu, kasu honetan ere Orbinox Gipuzkoa gizonezkoen ligan dagoela. Kasu honetan Uribaldean jokatuko dutela, 9. eta 10. postuan dauden bitaldeek. Eta Orbinoxeko mutiek partidua arratsaldeko 4 daukatela. Atxurizubin, ungia aldean, kasu honetan. 5. Entxeguaren bila jada talde Donostiarra, momentuz jaunda jabe eta ez dirudi aldatzeko itxura handirik daukan gaurko partidua. Eta momentuz talde bat eta bakarra da nagusi Irunen. Etxeko jokalariak beroketak egiten, jokan ez dauden horiek beroketak egiten momentu honetan. Zelaitik kanpo eta melea. Kasu honetan etxeko taldearen alde. Ea obala hortik aldetza daukaten irundarrak. Orain sartu du obala melean, orain ostikoa kanpora. Baina berriro Entxegumarratik oso hurbil jokatzen talde Donostiarra. 5. Entxegua lortu nahi du lehen zati honetan. Momentuz oso nagusi da talde Donostiarra, nagusi oso gainera. Eta emaitzan nahiko bortitza izaten ari da. Utz eta 24, berriz Entxeguaren bila iese indio eskutik obala
talde donostiarrari gogoan hartu ETV honen gaudela Euskal Emakumezkoen Errugbi Ligako emankizun honekin 10. jaurdunaldia Txingudi Rugby Club eta Orbinox Gipuzkoa sortzen rugby taldearen arteko Gipuzkoarren derbia arratsaldeko 5:00 ere Uni Bilbao eta Geurearen arteko partida jarrai dezakezue gurean. Hau ere maila berberekoa eta bihar futbola izango duzuela goizeko 12:00 emakumezkoen bigarren federakundeko partidarik handienetarikoa lehenengoa bigarrenaren aurka Lezaman Atletik B eta Realaren bigarren taldea Real Sociedad Bek jokatuko dute partidu bat eta hori erabakigarria izan daiteke tituluaren bila eta gehien bat lehenengo federakundearen igoera paseari begira. Baina gu playa hundin gara lehenengo tatiko 25. Jada pasan dugu eta momentuz jaunda jabe da kanpoko taldea utz eta 24 eta tuxa izango da eta momentuz aldeak oso nabarmenak dira. Orbinox Gipuzkoa sortzen taldearen txat. Tuxa jokoan jarri da. Obala Donostiarren aldekoa da. Adi pixanaka aurrera dijoa talde Donostiarra. Entxegutik oso hurbil. Obala hanketan. Arratsaldeko 5. erortzear eta arratsaldeko 5. entxegua. Erori da, utz eta 29. Momentuz, partidua ez da marraztuta. Hobe daiteke, horietakoa da. Donostiarrentzat eta biok Txingudi pasatzen. Aurre etxean kontuz emaitza oso nabarmena da lehan bertan datuak aipatzearren Orbinoxek 258 puntu lortu ditu aldeko eta 165 jaso aldiz Txingudik 52 puntu lortu eta iaia 500 puntu jaso ditu, 474 jaso ditu gaur bertan arte. Hortaz, datuak badakigu gezurrik ez dutela esaten normalean eta datu horien arabera partiduro iaia 60 puntu jasotzen ditu Irungo taldea. Eta momentuz albaetikak pasatzen eltzean utz eta 29 emaitza oso nabarmena da. Eta momentuz nagusiegi da talde Donostiarra, nagusiegi. Lehen aldiz bere 22ko lerrotik atera ditu jokalariak talde Donostiarra, partidua parekatzen den pixkanaka, baina itxura guztia dauka Donostiarrak jaunda jabe izango direla. Bai momentuz jokoan eta markaragailuan ere.
Eta ordu erdira ailegatzeko segundu gutxi geratzen zaigun honetan. Oan hartu. Beste 10 minutu jokatu beharko direla nezatea bukarazteko. Ari arratsaldeko 6. entxeguaren bila talde Donostiarra. Eta momentuz lehen aipatu dugunaren adina Txingudi oso partidu zaila izaten etxean. Momentuz diferentzia oso handia baita. 5 metroko marratik jokatzen hasiko du jokaldia talde Donostiarra. Momentuz lehenengo zatiko erdi ordua gainditu dugu, eta 10. minutua gainditu dugu jada. Taldea oso nabarmena da, 29. Aldeak oso nabarmenak dira, 6. Etxegoa saiestu du momentuz. Obala urrundu du etxeko taldeak, baina erasora berriro Donostiarrak. Alde batetik bestera, egal batetik bestera, Zuziriaren adina adi eta arratsaldeko 6. entxegua. Olaintxe bertan, arratsaldeko 6. entxegua. Utz eta 34. Jaun Andreok. Emaitzak gezur gutxi momentuz 31 minutu eskasetan. Aldea oso nabarmena. Eta transformaketarako aukera paregabea dauka. Kanpoko taldea gaur gozatzen. Maitza oso garbia baita. Eta ostikoa gainetik transforma eta utze eta 36. Utze eta 36 emaitza. Momentu alde oso handia dago. Biok Txingudi utz. Orbinok Gipuzkoan. Aldeak oso handiak dira. Lehen zatia oraindik bukatu ez denean gogoan hartu gure euskal taldeak ematen ari garela. Eta asteburu honetan adibidez División de Honorreko partidurik ez daukagu, lehen mailako partidurik ez daukagu, azterketa tearren, Anpurdizia 7. da eta datorren astean liderra hartuko duela etxean, Kesos Entrepinares taldea hartuko duela etxean gu Playa Handin. Utxe eta 36, beste entxegu baten bila jongo dira Donostiarrak, momentuz 6 egin dituzte lehenengo zati honetan. 6 entxegu. Eta emaitza oso nabarmena da kanpoko taldearen alde. Goitik bera nagusi gaur Donostiako taldea Irunen. Eta honi buelta zaila ikusten diogu. Baina ea ba, Txingudiarrek gutxienez zigor kolpe batez edo nintxoko batez enmarkara gaitua utzetik atentzea lortzen duten, baina momentuz zailez, oso zailze iaia partidu osoa gertatzen ari da. Txingudiko defentsako 22 metroko lerrotik atzerun eta horrek
esan nahi du, entxegun marratik oso urbil dagoela. Segundu, Orbinox Gipuzkoa taldeak. Momentuz. Lehen zatia bukatzear, 5 minutu eskaz geratzen dira atzeden aldirako. Eta emaitza oso nabarmena da. Utz eta 36. Irungo taldeak gaur asko sufritzen, aurrera saiatu da joaten Alba Saiz. Baina itxeko taldeak bereak eta bi sufritzen. Eta zazpigarrena heldu da. Zazpigarren entxegua lehenengo zatian. Utz eta 51 minutuan. Aldeak oso handiak dira bi taldeen artean. Eta momentuz sufrikario handia etxeko taldearentzat. Lehenengo zati honetako 35 minutua pasa denean, txingudiko jokalari bat zeletik atera behar dutela, ezer gutxi den, eta transformaketa ere bai. Utz eta 53 aldeak oso nabarmenak dira Donostiarren alde. Utz eta 53ko emaitzak eta lehen aipatzen geunden Euskal Erruki taldeen emaitzak. Gaur ohorezko B mailan, gizonezko mailan partiak jokoan. Gipuzkoa sortzeneko lehen taldea arratsaldeko 4:00 hasi du Euskal Herria Launikaren aurka, eta Getxo Estefan Truji eta Uni Bilbaok ere 4:00 ekin diote partidari. Montuz Getxo oso nagusi. Eta Jaun Andreok atzeden aldira goaz. Bigarren zatiarekin ekingo diogu berriz emanaldiari. Momentuz Txingudikut Orbinox Gipuzkoak 53.
Jaun Andreok, bigarren zatia hasi berri da. Playa hundin, momentuz, 10 minututik hurbil, eta aitortu behar dizuegu, gaurkoan aldaketa bat daukagula errugbi ohiko erregetetan. Gaurkoan bi zatiak 35 minuturak jokatzen ari direla, eta bigarren zatiaren hasierakin itzuli gara playa hondira. Momentu, zutz eta 43, bigarren zatiak jada lehenengo minutua dauka. Pasata, ostiko aurrera. 8 entxegoaren bila. Orbinox! Eta baita, ere lortu. Partiduak. Eta momentuz, jaunda jabe talde Gipuzkoarra, talde Donostiarra hobeto esan da. Jaunda jabe sortzi, emaitza gezur gutxi, eta lehen itzuliko 70 eta 7 gainditzetik, ez badu gainditzen oso hurbil egongo da, entxeguetan transformatuta. Urte eta 70 momentuz, Gipuzko Arbinok sortzen taldearen alde. Eta emaitzak beretik asko hitz egiten du, Emaitzak beretik asko. Momentuz, partidan alde oso handiak daude eta. Aldea emaitzak garria Rentzat, 50, Gipuzko Arbinok zentzat. Ostiko eman dioia da. Eta jokoan jarri inungo taldea. Eta hortik joazte. Donostiarrak jokoan sartuta. Ostiko bat aurrera. Joko zanpo adierazi du epaile jaunak. Joko zanpoko posizioan dagoela jokalarietako batek, eta momentuz Jaun Andreok pelikula oso gutxi ikusten ari gara. Eta ostikoa egalera ostikoa gor eta Zusa Donostiarrek jarriko dute jokoan. Momentuz 8 entxegu lortu dituzte gaurkoan. Lanak bikain egiten Donostiko taldea. Eta bederatzigarren entxeguaren bila. Batetik alde, bigarrenetik ere bai, baina hirugarrenean harrapatu dute jokalari Donostiarra. Gogor eta sendo. Irasoan oso ondo talde Donostiarra. Alde batetik bestera dantzan jarriak ditu gaur txingudiko jokalari guztiak. Eta horren ispilu emaitza. Momentura arte lortutako emaitza horren ispilu. Gukere aipatu behar dugu Division de Honor B mailan lehenengo fasea bukatutakoan Eibar 6. izan dela eta Uni Bilbao 5. Justu aurretik Bilboko
taldea. Hortaz. Erredikaldean geratu dira gureak. Gainera ere, División de Honor Elite, gizonezkoen bigarren mailako. Jardunaldia ez dakagu asteburu honetan, baina guk playa handira bueltan gara. 51 minutu partidu hasi denetik, momentu emaitza argia eta garbia, utz eta 50. Kanpoko taldea oso nagusi gaur Orbinauzi Gipuzkoa sortzenek. Nagusi baino nagusiegi. Gogoan hartu partida hau arratsaldeko Unibilbao geurea eta beste partida asko jarraitu ditzazkezuela ETV honen kirolak on sailean eta gainera noski Euskal Telebistako emanaldi guztiak ere ikusgai dituzue ETV honen Euskal Telebistaren OTT berrian. Eta gaur errugbiarekin. Gaur errugbia duzuen nagusi, gainera ETV honen ekintzetaz aparte asteburu honetan ere Euskal Telebistako lehenengo kateak emango dituen emankizun guztiak, eskuragai kirol emankizun guztiak. Gaurkoan Deportibon dago Eskupilotako partidua, Bilbon, bihar Eskupilotako Binakako 13. jardunaldia itxiko da Logroño, Adarraga pilotalekuan, eta gainera bihar froga klasikoa izango duzue Donostiatik, Uliako 10 kilometroak goizeko 12etatik aurrera. Guk hemen playa hondin bigarren zatia jokoan, bigarren zatiko 7. minutua. Pasatzear mola jokoan jarriko du Txingudiko taldea. Ea ba, obala molaren barnera joan da. Ostikoa tarazoak zaizera. Garbi utzi da hori talde Irundarra, behan plakaketa eta dio zekaldean orain hola ateratzeko gogoz talde Donostiarra korrikaldean adi egaletik zuziria balitzu zara plakaketa eta azken jokalaria zen bestela oso garbi zijoan Orbinauzi Gipuzkoa sortzereko jokalaria taldearen 9. etxeguaren mila momentuz ez du alakorik lortu eta utz eta 50 da emaitza. Hementxe jaun Andreok playa handiko zelaian partiduaren jande jabe kanpoko taldea. Eta horren izpilu emaitza Irunen gara Go playa handi kirol gunean eta gaur errugbiarekin bala aurrera talde Donostiarra alde batetik bestera entxegoaren mila indarrez indar handiz talde Gipuzkoarren arteko Euskal Derbia noski gurean ETV honen ikusgai daukazue Euskal Emakumezkoen Liga errugbian alde batetik bestera zegoaren bila mugimenduan Tadi
Orain egin du arratsaldeko 9. entsegua. Eta aldeak oso nabarmenak dira. Eta momentu talde donostiarra da, jaunda jabe. Eta ikusiko dugu. Ez duelako transformaketarik egin. Utz eta 55 partidua. Alde haundiarekin. Hartu Euskal Ligako emankizun honetan gaudela ere. Gaurkoan errugbia nagusi. Egarren zatikoa margarren pasata. Momentuz etxeko taldeak zailtasun handiekin txingudik utz. Gipuzkoar binok sortzen bera-bera 55. Emaitzak nahi ala ez gezur gutxi. Lehen aipatu dizuegun bezala, asteburu honetan kirol asko daukazue gurean. Eta errugbiaz aparte ere lehen aipatu dugun adina futbola izango duzue bihar. Gurean emakumezkoen bigarren federakundea Euskal Derbia Atletik B eta Reala B. Atletik B liderra da 40 punturekin, Reala B 34 ditu. Eta Lehoien aurkako lehia izango du gainera maila honetan. Beste bi talde euskaldun ditugu. Eta horretan lauretan unben hasi da Eibar B eta Madrid Club de Fútbol Femenino beren artekoa. Eta Leonen lauterrietan Olimpiko de Leon eta Bizkerrenen arteko lehiak hasi da. Biharkoan hartu goizeko 12etan jarraitu dezakezuela partidua. Hori gurean ETB honen ETB Go OTT berrian. Euskal taldeak hementxe jokatzen baitute eta gurek hementxe jokatzen dute. Habana. Orbinox Gipuzkoak egindakoan. Momentuz partida bukatzeko 20 minutu eskatzen faltan. Txingudik bilatuko du gutxienez puntuak sartzea gaurkoan. Hori izango baita hirugarren lana. Eta ahora molan. Bala, Leire Muñozek sartuko du. Jokoan obala. Indar handiz, baina obala berreskuratu egin du Donostiar taldeak. Nagusi eta jaunda jabe. Aur Donostiarra. Entzegu sonaldetik oso hurbil. Estikoa. Hor aurreruntz. Orain obala. Alde batetik bestera mugitu nahian. Talde Donostiarrak. Entxegoaren bila gogan hartu bigarren zatiko 15. minutuan gaudela da. Momentuz oso nagusi kanpoko taldea. Playa hondin jokatzen ari den Gipuzkoaren arteko derbian.
22ko marra gainditu egin du Donostiko taldea. Obala alde batetik bestera mugiaraziz. Sartu nahi dago entxegunera. Entxegutiko zurbil. Eta 5 metrotan jokatuko dute. Momentuz gogoan hartu 9 entxegu egin dituela gaurkoan. Talde Donostiarra eta hor atera nahi du oso azkar gune horretatik Biok Xingudi. Taldeak gogoan hartu ere gure mugetaz aparte 6 nazioen torneoa hasi berria dela gizonezkoen mailan. Hortaz, errugbia borborrean daukazuela. Ere gure taldeak ditugu. Frantziako ligetan bai Abiron eta bai Biarritz Olimpik. Hanzago, asteburu honetan partidurik ez. Urrengo larun batean Abironek klasiko bat hartuko du. Jon Dosierren Racing 82 taldea hartuko baitu. Etxean momentuz gogoan hartu topa Malabean Abiron 11 dela 35 punturekin, Racing 9 41 punturekin. Hor ere baititugu euskal taldeak Frantzia mailan betiko lez maila oso handia emanen. Eta Pro de Bian Biarren mailan Biarritzek datorren ostiralean zazpiterrietan Balentzen zelaian jokatuko duela. Leia Agilerako taldeak momentuz bigarren zatiaren erdikaldera gainditugu eta bigarren zatian irudi hobea ematen etxeko taldea. Atatu beharra dugu lan zailagoak izanen Donostiko taldea. Ondo, orain beste fase bat erasoan, 22ko lan gainditu dute, eraso bete-betean. Lan handiak etxeko taldea horro bala, benentxegu gunetik galdentzeko. Ea ba, nola bukatzen den jokaldi hau? Plakak eta bikaina momentu ederrean. Izan da plakak eta lehen aipatu bezala Txingudi askoz hobeto bigarren zatian. Askoz hobeto lan gehiago eginarazi Donostiako taldeari. Hau baita Euskal Ligaren xarma, gureak gure OTT-an jarraitzeko aukera bai daukazue aurten. Mola Adrau Txingudik, baina bera-berak obala lapurtut, ahi esegin dio obala. Orain hortik arazoak saiestu nahi ditu Txingudik. Oso zonalde sentsible batean dago. Obala entxegu marratik hurbilegi. Ostiko ataldi handik aldendu nahi. Baina ez zeta zailtasunekin orain bai ostiko batez aldendu bezake Txingudiko taldeak
Oala. Beraien arrisku gunetik partiduari ordu laurden eskaz geratzen zaio eta hementxe playa honden. Eta aldeak oso nabarmenak dira. Utzeta 55. Alde nabarmenegiak. Zenituzken aian besteko aldeak ikusi, baina gaurkoan Donostiarrak hain nagusi izan den ari dira. Egeratu gara Biarritzen urteari buruz hitz egiten, urrengo partiduan Biarritz 10. dena. Rode bin, Balenzen zeraien jokotuko du, Balentz laugarren da, 57 punturekin, Biarritz 10. 35 eta Dax jaitxera playoffeko taldea denari 8 puntuko aldea atatzen digo hortaz ailerakoek lana sendo egin beharra dute urtea modu honean bukatzea nahi badute gu bueltan gara playa hondira azken minutuetaz gozatzen ari garelako gureak ikusten gure errugbia gure kirola zuzenean ikusten Euskal Derbiaz gozatzen Gipuzkoar Derbiaz gozatzen naiz eta aldeak oso nabarmenak izan baina irundarrek aurrera pausua eman dute bigarren zatian defentsan askoz ere sendoago eta sentsazio hauekin bukatzen badute partidua sentsazio bigainak izango lirateke etxeko taldearentzat lehen zati kaskarra pasa baitute eta lehen zatian gogoan hartu atsedenaldian utz eta 53 joan garela atsedenaldi denborara eta orain irudia askoz ere txungunagoa etxeko taldearena Donostiarrak arratsaldeko 10. entseguaren bila baina irundarrak askoz ere gogorrago bigarren zatian lan politagoa egiten irungo taldeak defentsa iaia beti baina irudi askoz hobeagoa eskaintzen bigarren zati honetan gogoan hartu Euskal Derbia Euskal Liga noski baina gainera Gipuzkoaren arteko lehia daukagula gaur Playa hondin garela, Irunen garela, mola jokoan. Atera behar aldu, biok txingudiko jokalaria, ostikoa eta obal aldentzera. Momentuz. Zailtasun handiekin. Etxeko taldeak. Baina seguru gaude azken arnasaldira arte bereak eta bi egingo dituztela emaitza duintzeko medikoa irten behar izan da jok txingu diren jokalari bat ikuskatzera ea ba ondo nagoen jokalaria entzatu nahi baina partidu gogorra izaten denaren ispilu ea ikusten dugun zein da
kalteturik dagoen jokalaria. Espero dugu ezer gutxi ez izatea, golpea bakarrik izatea. Tara ere gustuko izango genuke golpean bakarrik geratzea. Baina min handiarekin somatzen dugu txingudiko jokalaria, ezer gutxitan geratzen den. Ara nahiko, bait genuke. Partidua bere ondarradian sartzen. Partidu nagusia da bera, partidu nagusia da Urbinox Gipuzkoa. Momentu zalantzik zaleak hasieratik nabarmenak izan baitira eta hor joan dugu dute melea. Adi, obala txingudik atera du. Korrikaldia ona izan da Alba Zaizen korrikaldi saiakera. Momentu defentsa lerrotik aldentzen biok txingudiko jokalariak. Kasu honetan Maili Garmendia izan da saiatuena. Zalantza gutxi ditu eta uzten ari da nori izan baiten nagusi. Orostiko aurrera irundarrak. Jokora talde gipuzkoarra. Orain bultzatzen baina askoz ere hobeagoa ematen bigarren zatian biok txingudi taldea. Utz eta 55 da emaitza. Hor jokoan obala alde batetik bestera. Jarraikuntza. Aban izan da Mana kanpoko taldearen alde. Partiduak bere azken minutu eta zozarazten biok txingudik utz Gipuzkoa Urbinox sortzen 55 eta aipatu behar dugu hurrengo jardunaldian zeleia izango dituzten bi talde hauek. Geurea hartuko du etxean berriro eta Urbinox Gipuzkoa sortzen Universitario Bilbao Rugby hartuko du. Datorren astean etxean Puion. Eta ere playa honden izango dute partidua. Beltzezko taldekoak, biok txingudi rugby klubekoak. Gure denbora bigarren zatiko 30garrena izanen da. 5 minutu eratuko dira partida hau bukatzeko, lehia hau bukatzeko, Euskal Derbia hau bukatzeko, Gipuzkoar Derbia hau bukatzeko. Lehen zatian hautsi egin du partidua Donostiako taldeak, baina bigarren zatian irundarrak irudi askoz hobeago emanez. Punturik ez dute lortu, baina irudia askoz hobea izan da. Bigarren zati honetan etxeko taldearen partez.
Zabaldu egin du. Abiadura bizian. Berriro hegal batetik bestera. Gogoan hartu Euskal Ligako 10. jardunaldia dela hau. 9 talde gure ligan. Lehiaka. Gaztediko, Geurea, Orbinok, Launika, Unibilbao, Durango, Loratzen, Hernani eta Txingudi. Hor dituzue gure 9kotea urteingo denboraldian. Emakumezkoen Euskal Ligan eta noski ikusgai dituzuela partida batzuk gurean, ETV honen. Euskal Telebistaren UTT berrian. Jokoan Txingudi, Kobala, baina lapurtu egin du talde donostiarrak. Hor, lokatzez bete zelaia, baina gutxienez, euriak ez du agerpenekin talderik egin gaur arratsaldea momentuz plaiondin. Haizeak bai, hotzak ere. Baina euririk ez plaiondiko zelaiaren gainean. Bakigu euria. Zelai lokaztu hau, asko gogortu dezakela. Eta momentuz, ez da agertu. Eta 10 minutuetan, ez dauka itxurarik agertuko duenik. Utz eta 55. Maitza nabarmen, Donostiarren alde. Ostikoa. Urrundu du obala. Etxeko taldeak. Eta momentuz partidua bukatzear entxegu areatik hurbilen egon den momentuan gaude. Naipatu dugu gai nintzera soziala Orbinoxek zentzulerako 70 puntuak, baina ez ditu gaindituko 55 baitago. Donostiako taldeak. Hortxingudik atera du, obala. Korriken zaitu naia, baina zelaia oso zaila oso. Eta azken minutuetan sartuak gaudela. Aipatzea dago. Partidua bukatzean eta bukatzean eraso fasean bukatuko du Txingudi taldea. Ondo biok Txingudi. Bigarren zatian oso nagusi izan baita Gipuzkoa Orbinok sortzen. Baina irundarrak ere aurrera pausua eman nahi izan dute bigarren zatian. Lapurtu egin du. Obala, Gipuzkoa Orbinok lehen aipatu dugu erasoan bukatzear zeukala biok Txingudi, baina ez eta entxegu batekin bukatuko alda partidua, babai. Entxegu batekin bukatuko du. Gipuzkoa Orbinok sortzenek 10. entxegua eginez, utz eta 60. Partiduko azken jokaldia izan daiteken honetan. Transformaketa izango du. Emaitza izteko. Zenbaloia lapurtu dio eta azken obala lapurtu dio. Eta gureaz denboraz. Kampo legoke partida. Ea bat, transformaketa baliozatzen duen. Kanpoko taldeak. Bai!
balioztatu ditu. Utz eta 72. Zein jokaldia, Euskal Derbia bukatzear, Gipuzkoaren arteko derbia bukatzear. Tusa. Egongo da. Donostiarren alde. Va. Oh, va la gola. Hostia, plakaketa. Partida bukatzear. Azken segunduetan sartuak gauda. Eta garaipena Donostia aldera doa. Azken etxego bat lortu nahian. Eta entxegua utz eta 75. Eta partidoa bukatzeko. Ikusiko dugu. Transformaketa. Sartzen duen baina. 11. entxegua bukaran luzegi egin zaie. Eitxeko taldekoi partida. Ostikoa, kanpora. Eta Jaun Andreok leia bukatu eginda utz eta 75 Gipuzkoaren arteko derbia. Donostiarrek eraman dute. Nagusi, orain noski errespetu seinale. Pasilloa egingo diote batak besteari. Guk gozatzea espero izan dugu, guk adina gozatu bezala. Eta orain errugbi gehiago horekin jarraitzea nahiko genuke. Hortaz gure OTT-an jarraitzea daukazue. Eta hor Universitario Bilbao geurea partidua ikustea. Gure aldetik dena izan da, Playa Handitik, 2 txinguri.
95. Eskerrik asko eta hurrengo arte.